Bueno, jaun Andreok atxaldeon, gozatu zait, hastea. Ongi etorri, Koldo Mitxelena kultureneko areto, nagusian elkartu zareten entzule hoi. Ongi etorririk beroena eta eskerrik asko. Hiria sortzen denean, el invento de la ciudad, jardunaldietako bigarren egunean gaude, eta jardunaldietako bigarren izlariarekin. Ibon Salaberria arkitektoarekin hain zuzen ere. Atzo, arratsaldeko hitzaldian, Javier Agirre filosofoa eta Mendebaldeko hirigintzaren hastapenak izan genituen protagonistak. Greziako garai hartako hasierako hiri edo lurralde ereduak, gaur egunera ezin ekarri daitezkeen ereduak badira ere, bai ondorioztatu zuen Agirre irakasleak orokorrean eta orduko hiri plangintzaren pentsamendu politikoari dagokionez, jada greziar klasikoen ekarpenean aurki ditzakegula gaur-gaurko diskurtsoetan puri-purian dauden burujabetasuna, afera identitarioa, hiri estatuen arteko talka, europeismoa, edota munduko hiritar edo kosmopolita sentitzea bezalako jarrerak. Gehientsuenek, honezkero dakizuenez, jardunaldi hauen helburua, hiriaren kontzeptuaren gainean hausnartzea da, baina ez du zertan toki edo lurre paisaia huts bati buruz hariko bagina bezala izan beharrik. Ez da lurralde politiko eta identitario soil baten gainean ere, eta egitura arkitektonikoz osatuta dagoen bilduma huts gisa hartuta ere ez. Ez horrela, baizik eta garapenerako sentsibilitate eta giza eredu berri bat eraikitzeko tresna edo alternatiba bezala. Mundua hiriaren bidez aldatu. Proposamen utopikoa da, baina gehiago hartu beharko genuke kontutan. Hiria funtsezko gunea da eta izango da gu izaki hiritar, libre, kultural, sozial edota politiko izatearen funtsezko balioetan, inor ez dadila hiriaren modelo erabat frigidoen menpeko sentitu, ez ditzala hiriak gure bizimodua, gure patua, automatismo modu guztien adibide egin, ez gaitzala hiriak alienotarren familia barrunaino eraman, ez gaitzala atzerritar sentiarazi gure etxean, ez dadila hiria izan gizatasunaren ukazioa, gizakiaren aurkako baldintza eta forma berrien etengabeko loraketa kapitalista tristea. Hiriak nahi ditugu, nahi genituzke, ezinbesteko giza biziera osoa, hobea, esanaitsua, eta duina lortzeko eta berritzeko bizitoki. Ez hiritarrok gure egunerokoan pairatzen dugun realitate edo arazo edo mustro modu bat. Gizakiaren gana eta gizatasunera, gizagertaera guztietara edatuko diren hiriak sortzeko gauza izango diren gizon eta emakumeak eraikitzeko premia defendatzea. Hiria eraldatu gu eraldatzeko eta gure portaerak eta bizialdia zein bizimodua hobetzeko. Gizakiak zoriontsuago egiteko azken finean. Ideal horretan antolatzen eta egituratzen dira jardunaldi hauek, eta testu inguru kultural edo zehazkiago kontrakultural horretan finkatzen da gure gaurko gonbidatuaren begirada kritikoa. Aspertuta, nekatuta eta haserretuta arkitekturako hezkuntza sistemak hartu duen balioarekin, memoria hori etorkizun modu berri bat bezala ulertuta, nostalgiarekin edota ondakindegiekin zerikusirik ez duena.
Eta bere txikian, tirania eta espekulazio eta muga eta gezur urbanistiko handien kontra eginez beste hirigintza bat, beste arkitektura bat, botere nagusien kontrolpetik kanpo eta urruti posible dela sinesten eta defendatzen beti ere, eta abar. Ibon Salaberria bezalako persona askorekin lor daiteke, ez bairik gabe. Bere kurrikuluna oso garrantzitsua da, baina kontra egiten dio horri ere. Eta arkitektoa, beste arkitektura agentzia baten sortzailea, eta Euskal Herriko Unibertsitateko Donostiako Arkitektura Eskolan irakaslea dela, esango dut berari buruz, baina beste guztiaz, ezerrez. Hori bai, ez dut amaituko sangabe niretzat, personalki, lako poz handia berezia dela, gaur eta hemen bere aurkezpena egin izana. Eskerrik asko Ibon gure gonbidapena onartzeagatik, eta usten zaituztet bakean, usten zaituztet Ibon Salaberria irakaslearekin. Hiria da marka. Bueno, mila esker Jose Luis hitz horiengatik. Jose Luis, Jon, Koldo Michelena eta Aldundiak pixkatolako foroei euskarri emateagatik. Nondik hasiko naiz? Jose Luis da eta Jonen gonbidapena jaso nuenean, pixkat erronka hartuta nire lehenengo pensamendu izan zen nondik hitz egingo nuen. Jose Luisek esan bezala, egia da askotan uko egiten diotela marko batzuei uko egiten diet. Eta nire lehen erronka izan zen foro honetan nondik hitz egingo nuen arkitekturaz eta hiriaz. Pensatu nuen nolabait gaur nire azken pensamenduak, hiriari buruz nire azken pensamenduak partekatuko nituela, modo amateur batetan. Zergatik amateur hitza, eta ikusiko dezuenez, arkitektura eta hitzen arteko erlazioaz saiatuko naiz hitz egiten gaur. Amateur hitzak niretzako bere sustrailean, niretzako ez, pixkat etimologiak dio, amator latinezko hitzati datorrela. Amator hau da, maite duen, arrek egiten duen hori, edo nolabait pasiotik egiten diren gauzak. Egia da, hitz horrek modernidadean bestelako esan nahi pejoratibo bat hartzen duela. Eta hiztegian jartzen duen bezala, modernidadean amateur geratzen da profesionala izan gabe arte, ofizio, zientzia edo eta kirol bat praktikatzen duen hori. Hortik, hasita, ziurrenik gaur ikusiko dituzuen hitz asko modernidade horren gaineko kritika baten beharrean zentratuko dira. Baina gaur ez nator esperto bezala, ez nator aditu bezala, pixkat amateur lehen esan nahi horretatik nator. Sustraietara bai, zentzu horretan, seguramente pensamendu gaur partekatuko ditudan pensamendu asko ikusiko dezute adarretatik ibiltzea bezalakoa izan daikela. Gogoratzen dut Bergamin poetak zion bezala sustraiak bilatzea adarretatik jutea bezalakoa dan bezala, gu gaur adarretatik ibiliko gea, ea alako sustrairen bat topatzen dugun hiriaren eta marken inguruan. Tarteka giratuko naiz, zeatik horrela egingo dugu irudien pasa. Marka hitza. Hasieratik nolabait gonbitea jaso nuenetik erabaki nuen marka hitzaren inguruan jardutea. Zergatik marka hitzak? Azkenean marka hitzaren esanahietan asko bait ditu, bi nahiko nituzke aukeratu. Batek egiten dio, nolabait horre erderaz, gaztelaniaz ikusten dezuen esanahietan,
batek nolabait merkantzia edo produktu baten inguruko lanketa bati egiten dio begirada, baina badago marka hitzaren beste esanahi bat, nolabait aztarna eta memoriaren gordailuarekin erlazioa duena. Bigarren esanahi horrekin hasiko gara, eta ikusiko dugu hiriaren erlazioak hitz horrekin nola joan diren eraldatzen. Bai, barkatu. Ikusi dezu horrengoa. Esan bezala bigarren esanahi horrekin, nolabait nola hiriak dituen markak edo marka horiek izan daitezke hiriaren ezaugarri. Askok hemen zaudeten askok ezagutuko duzue irudian dagoena, Italo Calvinok, La città invisibili idazten duenean, Marco Polok bere bidaietan bizitatzen dituen hirien errelatoak azaltzen dizkigu. Marco Polok Kublai Khani Zaira hiriari buruz honela esaten dio hitzak soilik erabiliz. Gaztelaniaz dauket pasartea eta irakurriko dizuet. Inútilmente, magnánimo Kublai, intentaré describirte a Zaira, la ciudad de los altos bastiones. Podría decirte de cuántos peldaños son sus calles en escalera, de qué tipo los arcos de sus soportales, qué chapas de zinc cubren sus techos. Pero ya sé que sería como no decirte nada. La ciudad no está hecha de eso. Eta gero, hasten da deskribatzen, hiri horretan ikusten ditun eszenario ezberdinak. Deskribapen horiek bukatzerakoan, esaten du, en esta ola de recuerdos que refluye, la ciudad se embebe como una esponja y se dilata. Una descripción de Zaira, tal y como es hoy, debería contener todo el pasado de Zaira. Pero la ciudad no dice su pasado, lo contiene como las líneas de una mano, escrito en las esquinas de las calles, en las rejas de las ventanas, en los pasamanos de las escaleras, en las antenas de los pararrayos, en las astas de las banderas, cada segmento surcado a su vez por arañazos, muescas, incisiones, comas. Gure kasuan markak gehituko genioke. Calvinoren pasarte ezberdinetan hitzek osatzen dute hiria. Hitza eta memoriaren bitartez hiriak sortzen baitira kasu honetan. Baina hain justu, horretaz aritzeko onartu nahi nuke, nire pensamendu hontan, azken garaian irudiaren menpe bakarrik, soilik asmatu direla hiriak. Eta hain zuzen ere, honen errepaso bat egitera noa. Errepaso hori hasteko, hemendik oso gertu azken urtean gertatutako hirizaten baten inguruko kasua kontatuko dizuet. Arrokako frontoia. Amara Zarreko ertz batetan kokatua. Dekizuenez, hemen gertu. Donostiako auzo ezberdinen ertzetan agertzen diren frontoi txikien antzera. Frontoi horiek espazio publiko malguak izan dira betidanik. Malguak, moldakorrak, pilota jokoaz gain, auzo eskalara egokituta eginiko espazioak. Honen atzean, momentu batetan San Bartolomeko urbanizazio plan berria aurrera doa. Eta bapatean, frontoia arazo bezala seinalatzen da. Hau da, arazoa sortzen duenak bestea seinalatzen du errudun bezala, alegia. Orduan, momentu hortan, arkitektura eskolako irakasle ezberdinen artean, hau da, esku anitzez idatzitako eskutitz bat osatu genuen. Kasi osorik irakurriko dut zergatik. Uste dut eskutitz honetan gero aurkezpen honetan azalduko diren gai klabe batzuk badirela. Eta idatzi horretan hasten ginean Ruper Ordorikaren abestiaren zati batekin, zerutik gertu, ez du zerutik gertu egon nahi, hemen egon nahi du lurrean etzanda, bere taupadak, amodioak eta miseriak entzunez. Dakizuenez, Dionisio Cañas poetaren hitzak hartuta eginiko abestia. Horrela zion idatzi genuen eskutitzak. Ruper Ordorikak musikatutako zerutik gertu ez da ondo egoten abestiak,
Dionisio Kainas poetaren hitzak hartzen ditu. Poetak ez du zerutik gertu egon nahi, handik zerutik ez baitira esperientzia realak sentitzen. Handik ez baitira bizitzak eskaintzen dituen usain, soinu eta sentsazioak nabaritzen. Badira zerutik gertu egotetik praktikatzen diren hirigintza moduak. Hiria zerutik begiratzen egiten dituztenak alegia. Gizakiak egan egiteko ametsa kunplitu eta berehala erabili zituen aire teknologiak guda tresna gisa alde batetik eta lurraldea eta hiriak ordenatzeko bestetik. Metodo bihurtu da airetiko bista geure hirien plangintzan. Jakina denez eta poetak ondo adierazi bezala, zerutik ez dira hiriek dituzten xehetasunak ikusten eta sentitzen, are gutxiago entzuten. Eta zerutik begira, hirien eraldaketak auzo zati berri estandarrak eskaintzen digu ordainetan. Memoria edo eta aintzineko trazarik gabeko espazio publiko zabal eta homogeneoak definitzen dute oinarri juridiko-ekonomikoan besterik oinarritzen ez diren plangintzek. Bestalde, eginiko sarraskiak modu arinean erreparatze aldera, ondarea goraipatzen da. Arkitektura aukeratuei mozorroa jantzi eta hiri berrien errelato tragikomiko baten antzezle bihurtuz. Transmisio almenik gabeko eraikin goibelez beteriko paisaia. Autokritika sakon baten faltan, arkitekturaren praktika zarkituek nekez onartzen dute, ondare eraikia babestetik haratago badirela, hiria jasotzen dituen bestelako memoria eta transmisio mekanismoak. Hauek ikustezinak dira zerutik. Hiria memoriaren gordailu zein eguneroko bizitzen euskarri dela ulertzen dugunok, poetak dion bezala, nahiago dugu lurrean etzanda jarri. Giza eskala duten kale eta plazen bilakaera sentitu, eta auzoen memoria trazatzen duten izkin, marka, edota soinuak jasoz berriz ere hiria berpentsatzeko. Badira moduak hiriak berdefinizio etengabean murgiltzeko. Aurrekoen memoria trazadura eta hauei txertatuak diren bizipenak ezabatu gabe. Haietatik izan bait dira gure hiriak auzo zornituak eta gure auzoek egin dituzte hiriak bizigarri. Azken finean, ezberdintasunik gabeko hiriak gorputz hustuak besterik ez bait dira. Mozorro tragikomikoak besterik ez. Turismo eta hiritar estandarizatuen bizitzan markatzeko. Gutun hau idatzi eta gero, halako konsulta bat sortu zen, eta nire iritziz nolabait hemendik astera noa atzera begirako errepaso bat. Irudian ikusten dena egingo dena da. Eta nire nolabait konklusioa da, olako hiriko ertz baten eraldaketaren erabakian, irudi soilen borroka besterik ez dela sortzen. Azkenean, hitza guztiz desagertzen da, baita debatea eta nolez horren inguruko hausnarketa. Memoria guztiz borratu arte. Nere kezka da orduan nola iritsin garen oneraino, nola hiriak erabakitzen ditugun irudien borroken artean. Hiriaren berrasmatze edo eta berregiteak irudien edo kromoen arteko aukeraketa bat bakarrik ote dira, galdetuko nuke. Eta emandik gustauko litzaike pixka salto egitea, nola iritsi geran oneraino, goazen egitea salto, lehen esan bezala modernitatera. Edo pixkat aro modernoak sortzen dizkigun modu batzuei begirada egingo diegu. Joan gaitezen 20. mende hasierara. Irudian Buster-Keatonek dakizuenez maisuki egiten du bere filmetan garai baten kritika umeretsua. Irudi honetan 1923an egineko The Balloonatic filman agertzen zaigu. Eta atzean globo aerostatiko bat agertzen zaigu. Zer gertatzen da orduan?
20. Mende hasiera hortan, zergatik agertzen da pixkat faszinazio hori, globoaren inguruan dauden persona horiek. Aisialdi baten, halako behar baten inguruan zergatik daude. Aro modernoak, arkitektura eta hiriak zera mekanikoak bilakatu nahi zuten. Garai hartan hasiko dugu errepasoa. Kanpotiko ikuspegia, edo begirada zenitalak momentu hortan, ilusio teknologikoa dute beraien sorreran. 18. Mende bukaera eta 19. Mende hasiera bitartean lortu zuen gizakiak egan egitea. Eta lorpen honetxek aldatu zuen gure lurraldea begiratu eta antolatzeko modua. Jose Diaz Cuyasek dion bezala, airean, lainoen artetik, urrunago irten geran momentuan, espektro huts moduan, lurrean galdu ditugu aztarnak, egunerokotasunaren denbora eta leku erreala. Visiones aéreas berak eginiko idatzian, Diaz Cuyasek gizakiaren amets baten lorpenari buruzko hausnarketa irekia egiten du. Makina hegalariak asmatzeko obsesioa, nagusiki berak dion bezala, 18. Mende bukaeran hasi eta 19. Mende osoa zeharkatzen du. Garai hortan, progresoa irudikatzen zuen grabitaterik gabeko gorputzen askapenak bultzatu zuen aireak zeharkatzeko asmakizunen bilaketa. Nolabait, egan egitea bizitza materiala atzean uzteko aukera idealizatu bilakatu zen. Hiriko bizitza eta merkatuaren mugak gainditzeko modu idealizatu bezala. Lainoak bezala, zeruak zeharkatzeko ilusioa. Epe horretan, hegaldi aerostatikoak eta modu berean sortutako panorama eta ilusio optikoen jokoak masa ikuskizun bihurtzen dira. Masa ikuskizun bihurtzetik gero, patente bilakatzen dira eta komertzio ustiapenerako garapenean sartzen dira itxu-itxuan. Marsek ezarritako merkantziaren fetitxismoaren kategorian sartzen da erabat. Ikuskizun modu zena, izateko modu bihurtzea, alegia. Epe motzean ordea, hegalariek bestelako helburuak izango zituzten. Eliteak izango ziren egan egiteko aukera izan zutenak. Eta ondoren, botereen esku geratu zen ikusi, izan eta kontrolatzeko modua. Modernitatearen aire ikuskizunek beraz, Diaz Cuyasek proposatzen duen moduan, lekuen eta gorputzen gasifikazio prozesua hasi zuten. Mamuak besterik ikusten ez diren punturaino. Honela dio berak. Espectáculos aéreos de la modernidad. Ya se sabe, el ocio y el placer de lo nuevo confundidos con la voluntad escópica de conocer y dominar. Pero exceder los límites de lo terrenal, pretendiendo ver entre vapores y desde lo alto algo situado más allá del cuerpo y sus lugares, tiene sus costes. Y como todo ejercicio de abstracción, contabiliza sus pérdidas. En ambos casos, el ojo debe ser llevado al extremo de la ceguera para poder ver. En el caso de las visiones fantasmales, como en los panoramas, porque solo alcanzamos a ver si cerramos los ojos. La ilusión solo resulta efectiva en la más absoluta oscuridad. Y en el caso de las vistas aerostáticas, gujorratzen dugun kasua, como en las panorámicas cenitales, porque la ascensión supone la pérdida progresiva del solar, del horizonte propio, para llegar a un punto ciego, a una distancia olímpica, en la que se alcanza una visión totalizadora y superior, la del horizonte puro e ilimitado, donde todo queda al fin petrificado y se pierde todo indicio de vida y movimiento. Es el coste de mirar desde las alturas cenitales, como corresponde a la divinidad y quién sabe si al diablo. Desde el cielo todo se abarca, pero no puede verse nada en particular. Begirada zenitalak, ilusio eta ikuskizun izatetik, dominazio eta ideologizazio esparrura egin zuen salto. Politika eredu ezberdinek, lehenik erregimen totalizatzaiek, ezin hobe erabili zuten teknologia berria estrategia propagandistikoaren garapen tresna bezala. Hitler eta bere arkitekto esperrek
Germania berriaren munduko metropoliaren sorrera irudikatzeko iruditzen itala erabili zuten. Jainkoen antzera, airetiko begiradak eta lurraldearen errepresentazio txikitu diren eskala maketak, dominazio eta botera totala irudikatzen dute. Hiria txikitu, jostaio bihurtu, dominazio eta gerra totala praktikatzeko. Hitlerren Germania, naiz eta bukatu gabeko proiektu bilakatu, miniaturazko arkitektura baten dominazio tresna bilakatu zen. Bere inguruko gizakia, nazioak eta botereak guztiz uzkurtzen zituen makinariak gisa ulertzen baitzuen arkitektura. Aro modernoaren positibismoak, hau da, gizon modernoaren bizitza aske eta duina bilakatzera zetorren ark, gizakiaren askatze ilusioa piztu zuen. Bitartean, zientzia eta teknikak ideologia harrapa ezin bat eratu zuten. Profesionalizazioak eta adituen esku eta itxo-itxuan harren atzetik, txitik esan gabe, hiriek gizon modernoaren neurriko kaxa bilakatzen dira. Lewis Mumfordek, ziklonetan pixkate euskarri bezala erabili dezuen horrek, berak zion hiriaren berrasmakizun guztiek utopia baten eraketa zutela bere lehen urrats bezala. Arazoa ez da utopia, baizik eta utopia bera idealizazio maila batera igotzea. Momentu horretan, hiriaren eta lurraldearen baloreak erlijioaren antzeko idealizaziotik osatzen baitira. Eta azken hauen kasuan, beti ezinezko izango diren baloren eraikuntzak eta dominazio formak agertzen baitira. Azken finean, botere praktikan oinarritzen diren estrategiak besterik ez baitira. Irudian Le Corbusier. Ziurrenik, arkitektura liburuetan, 20. mendeko arkitekto esanguratsuenetako bezala agertzen zaiguna. Arkitekturaren modernitateaz hitz eginez gero, beti agertuko zaigun hori. Aurreko bi iruditan, bere eskua Pariseko hiriaren gainetik zeharkatzen zuen gizon hori. Paris jostaio bihurtuta, bere planak estaduen aliatu gisa aurrera eramateko. Berak adierazten digu ezin hobe, garai modernoak azaltzen digun arkitekto figura tente maskulino eta heroikoa. Kasi kritikari gabeko ariketa etengabean, estatu forma ezberdinen instrumento eraginkor izango den profesionalaren perfila. Eta modernitatearen paradigma, Le Corbusierrek berak asmatutako modulor. Arkitektoak zeatenak badakizue zer den modulor eskema hori, por supuesto, ikusazue zuen ezkerretara dagoena da Le Corbusierrek marraztu zuena, bestea azken urtetan eginiko harren inguruko kritika bat. Zertzen modulor? Ikusten dezuten bezala, garai horretan gizon libre baten irudia zen. Neurri eta lege unibertsalen bilaketan, gizonezko baten gorputzak eguneroko funtzioetan beharrezko dituen arkitektura eta objektuen neurri estandarizatuak ezartzen dituen gorputza. Ze gorputz irudikatzen du Le Corbusierrek? Eskema horretan, gizonezko europear txuri estandarizatua. Hiri moderno demokratiko berri horri neurria emango dion gorputza. Eta hala beharrez, hiria habitatuko duen gorputz kanoniko bat. Honen arian, Beatriz Kolominak, emakumeak arkitektura modernoaren mamuak direla dio. Beti presente, ezinbesteko, baina bitxiki ikustezin.
garai berekoa da, eta pixkate literaturari keinu bat eginez, Virginia Woolfek gela bat norberarena liburua. Kasi garai antzerakoa da. Emakumei eta fikzioari buruz, hitzaldia emateko erantzuna emanez, Virginia Woolfek emakumeen kondizioi buruz hitz egitea aurkitu zuen aproposena. Hortarako emakumeek gela bat behar zutela eskatu zalegia. Emandako hitzaldiak liburu bilakatu ziren, eta bertan aurkitu dezakegu pasarte hau, irudian daukezuen hau. Pasarte honetan, I latina maiuskula hori, ingelesez singularreko lehen pertsonaren sujetua adierazten duen horrek, berriro ere gizon tente maskulinoa irudikatzen du. Horma bat bezain tentea. Eta nola ez, horma zurrun batek dakigun bezala itzala egiten du. Eta beste representazio mota asko guztiz ezabatu. Marko honetan erein ziren modernitateak garatutako distopia guztiak. Sistema patriarkaletik abiatuta eliteak eta kapitalaren garapenak sustaturiko mekanismo distiratsu mediatikoak. Arkitektoak aliatu bezala profesioaren neutraltasun aldarrikatzen zuten enean, alderdi reakzionarioen eskusten zituzten beraien lan gogoak. Hontaz arduratzen da, berriz ere lehen aipatu dugun Beatriz Kolomina. Eta berak arkitektura modernoa guda arkitektura bezala definitzen du. Testuak privacidad y publicidad du izenburu nagusi, eta pasarte batetan galdera hau egiten du. Zer erlazio dago arkitektura eta gudaren artean? Bere ustez, Beatrizen ustez, abanguardia arkitektonikoak modernitatea usten dute ez bakarrik material eta estetika berriak besarkatzen dituztelako. Baizik eta komunikazio medioetan implikatzen direlako, eta Beatrizen ustetan honek implikazio militarra du sakonean. Honela azaltzen du berak. ¿Qué relación existe entre la arquitectura y la guerra? Una mirada a la vanguardia arquitectónica en estos términos sugiere que la arquitectura moderna se convierte en moderna, no simplemente al utilizar vidrio, acero u hormigón armado, como se entiende normalmente, sino precisamente implicándose con los medios de comunicación de masas. La fotografía, las películas, la publicidad, la propaganda, las publicaciones, etc. Además, esta implicación no puede ser concebida fuera de la guerra. De hecho, es una implicación militar desde el principio. La vanguardia es precisamente esto, la guardia avanzada en una campaña. Una campaña que al mismo tiempo es publicitaria y militar. La arquitectura moderna tiene que ser reconcebida como arquitectura de guerra. En estos términos, los historiadores y los críticos de arquitectura moderna, cuyo trabajo estoy reconsiderando aquí, habrían sido ante todo reporteros de guerra. El campo de batalla era el mercado y las armas. El campo de batalla era el mercado y las armas, como en todas las guerras modernas, eran las nuevas tecnologías de comunicación. Garai hortatik, arkitekturako irudia kontsumitzen ditugu etengabe. Argazki arkitektonikoaren ugaritasunak eta hauen etengabeko ikuskizun bihurtzen nahi horrek, pausa kritikorik gabe utzi gaitu. Gaurkotasun gisa saltzen dugun irudien gaindosia, mozorroa, azala edo organorik gabeko gorputza garaikidetasun absolutu gisatzat defini daiteke. Azken finean, eta Boris Groysek dion moduan, modernitatearen baldintzapean artelan bat, hemen ordezkatu genezake arkitektura lan bat ekoizteko eta publikora helarazteko bi modu daude. Merkantzia gisa edo propaganda politikorako tresna gisa. Arkitektura hirien marka eta distirak azaltzeko besterik ez badarabiltzen benetako dimentsio politikoa ustutzen da. Benetako dimentsio politikoa. Hitzak desagertu
eta representazio hutsean geratzen diren artefaktoak besterik ez izan arte. Azken urtetako eraikuntza gaindosiak arkitektoaren perfil elitista lehen planoan ezarri du. Ikuskizun eta merkantziaren gizartean, ospe eta laudorioen truke lan egiten duen profesionala. Helburuok lortzeko norbanako izarraren argipean, arkitektura lana, agintariak itxutzeko leian, hausnarketa edo posizio politikorik gabeko produkzio estetizatu hutsa bilakatuko dira. Eta hiriak, bitartean, konpas baten estutxea bailira, eguneroko kontrolatu bat ekoizteko beharrezko diren funtzioak jasoko ditu terziopelozko azal batetan egokituak. Bestelakorik kabituko ez den kaxa bat da hiria. Gorputz jakin batzuk edukiko dute kabida bertan eta besteak espulsatuak izango dira. Gide borrek zion bezala, azken finean bizitzak etxe irletan konfinatuak izango dira resignazio automatiko baten menpe. Badakigu Donostian etxe irlataz. Eta bestalde Santiago López Petitek azaltzen digu bere hitzetan gaur funtzioien artean espazio publikoak duen tokia. Honela dio berak. El espacio público sin espacio político renace entonces como un espacio público mágico, como la ficción de una ciudad pacificada. Del espacio público solo queda la estetización de vivir juntos, la reapropiación lúdico-comercial de la vitrina, porque en última instancia el espacio público no es más que la vitrina de la ciudad y sus efectos terapéuticos son innegables. Una vitrina es lo mejor que puede adornar la realidad. De cambiar la ciudad para cambiar la vida, se ha pasado a cambiar la imagen de la ciudad para cambiar la idea que la gente se forma de su vida. Bitartean, marka produktu bilakatutako arkitekturaren eta irudian arteko aliantza, 20. mendearen hasieran abiatu bazen eta gaur egun hiriak gaur egun hiriak turismo liburuzketan edo ongi usteko ekitaldi politikoen azal gisa irudikatzen bada, orain berriz ere patrimonializazio prozesuak agertzen dira lehen planoan. Patrimonializazio prozesuek arkitektura turismo industriarako kontsumo produktu bilakatzen dute. Horren adibide garbia da Berlingo harresia. Oso urrun ez dagoen garai batean indarkeriaren eta heriotzaren eszenatokia izan zena, gaur egun errealitaterik gabeko konsumo elementu simboliko gisa erakusten da. Elizabeth Rochek honela deskribatzen du The Walls of Empire lanean. Gaur egun, Berlingo arkakuso merkatuan, Spray ibaiaren ondoan, uskeria baten prezioan erakusten dira ekialdeko Europako militarren intsigniak. Igitaiaz eta maiuaz lagundutako izar gorriak kapitalismo garaile baten garaikur gisa erakusten dira. Gainera, turistei harresi faltsu baten pusketak saltzen zaizkie posta txarteletan. Eta 1961etik 1989 harresia zeharkatzeko aleginean hil ziren 80 pertsonak lore apaingarriekin gogoratzen dira. Berliner Mauer eraikuntzatik iraunazi den zati bat, Gestaporen eraikin nagusiaren oinarrietatik geratzen denarekin batera dago. Hurbiltasun arkitektonikoagatik nazismoa eta komunismoa bat eginda. Eta kalean, soldadu ipar-amerikar baten argazki handi bat dago zintzilik. Checkpoint Charlie ospetsua irribar zabal batekin argitzen, noski, turistari Berlingo mendebaldeko sektorerako ongietorria eginez. Monumentuak
nostalgia kolektiboa sortu eta errealitatea mozorrotzen duten artifizio historikoak eraikitzeko almena dauka. Aurrekoa iruditan artxibatuta geratzen da, interpretazio zentro errepikagarri eta argeletan, edo kasurik onenean ere azaleraikin momifikatuan. Hiri eta lurralden memoria erabat ordezkatu arte. Prozesu honetan ez da ordea transizio traumatikorik sortzen gaur egun. Soilik muturreko kapitalismoari bere makinaria isil eta eraginkorra lanean uztearekin nahikoa da. Eta hortik sortzen diren espazio eta objektu berrien irudia postprodukzio laborategien emaitza bilakatzen da. Distira eta efektu anitzez jositako kontsumo irudia. Hiria marka bihurtuta, fetitxe merkantzia gisa saltzen da munduan zehar hirien enkante globalizatuaren ernaldioan. Hiriak eta lurraldeak kontsumo turistikoko marka bihurtzeko lehiatzen diren modu berean, oinordetutako arkitekturak argazkitan jaso daiteken kontsumo objektu bilakatzen dira. Horrela, ondaretzat hartu dugun objektua hilik dago, balsamatuta, malenkonia sortzeko eta iraganeko memoria bat guztiz gainberatzeko. Hortaz, turismoaren eta monumentuen premien artean, hiriek gerra eszenatoki baten forma hartzen du. Hiriak, barkatu, gerra eszenatoki baten forma hartzen du. Turistek soldadu gisa hiriak zeharkatzen dituzte gune seguruetatik. Beren argazki kameren memoriarako irudi iragankorrak hartuz. Kasu honetan nola turismoa ala monumentalizazioa hiria kontrolatzeko tresna eraginkor bihurtzen dira. Eta arkitektura eta hiri praktika espazialak dominazio eta hegemonia horren menpe darraite erresistentzia minimoa jarriz. Turismoa lortuko duenak azken finean metropoliari zilegitasuna ematea da. Gipuzkoako lurraldea orain San Sebastian Region bihurtu zaigun honetan, metropoliterminoaren etimologiak argituko dizkigun prozesu estrategiak irakurriko ditugu. Giorgio Agambenek 2006an Venezian esandako hitzaldian gogorazi zuen bezala, metropoli hitza Greziatik dator. Grekoek metropoli hitza ama-hiria izendatzeko erabiltzen zuten. Ama-hiria eta ondorioz bere koloniak osatzen zuten metropolia. Agambenek gogoratzen duen bezala, Greziatik datorren esanahia sare urbano homogeneo baten kontrakoa da. Hau da, ama-hiriak dominazio bat ezartzen du kolonizatutako beste lurralde zatien gain. Gaurko terminoaren erabilpenak intentzio berberak izan ditzake. Metropolia kontrol dispositibo sare bat besterik ez izatea. Naiz eta teoria diskursiboek bestelako eszenario distiratsu batzuk eskaini. Agertzen diren neokontzeptu berriak, hiri regio edo entzuten diran bestelakoak, metropolizazioaren eufemismoak besterik ez dira. Eta metropolizazioak hiri, herri eta lurralde zatiak batzen ditu etenik gabeko euskarri berriak bailira. Haunditasunak emango bait dio lurralde zatiari bisibilizazioa mundu globalizatuan. Zer esanik ez? Lurraldea biribilgune territorial baten gisa aurkezten duen mapa. Biribilgunea edo rotonda guztiok dakigunez hirigintzaren halako no man's land bezala ulertu dezakegu. Hau da, zapaldu ezin daiteken lurralde zati hori. Lurralde plangintzaren zulo beltza. Kaleari kontra jarriz esan nahirik gabeko leku bat. Edo espazio publikoaren guztiz kontrakoa. Espazio partekatuen aurrean norbanakoaren mugikortasuna lehenesten duen urbanizazio kapitalistaren gerra. 2011an argitaratutako Gipuzkoako errepideen mapan aurrera bidearen eslogan moduan Gipuzkoako biribilgunea irakur dezakegu. Probintzia mailara eramandako biribilgune ideiak lurraldearen banalizazioa dakar beste behin.
mapa eta irudiak, eta kasu honetan aukeratutako hitzak pertsona eta lurralde plural baten kontra. Eszenario guzti honi, orain arte ikusitako eszenario guzti honi erantzunak egon dira. Batez ere, 60-70 hamarkadan, mugimendu ezberdinek arkitekturatik bestelako irudiak sortzen dituzte. Nolabait irudi horiek memoria bat sortzeko gai izango ziren. Behin ibilbide hasi eta kontzeptu berriei euskarri emango ziotenak. Metropoliaren foko itxutzailetik urrun, ipurtargiek sortzen dituzten argi txikisareak bilakatzen zirenak. Ipurtargien metaforari buruz, honela dio bere autoreak, ez baita nerea, Didi Ubermanena da. Eta berak dio: no se perciben exactamente las mismas cosas si ampliamos la visión al horizonte, que se extiende inmenso e inmóvil más allá de nosotros, o si aguzamos la mirada sobre la imagen que pasa minúscula y moviente muy cerca de nosotros. La imagen es Lucciola ipurtargia italieraz. La imagen es Lucciola de las intermitencias pasajeras. El horizonte está bañado por la luche de estos estados definitivos, tiempos detenidos del totalitarismo o tiempos terminados del juicio final. Ver el horizonte, el más allá, es no ver las imágenes que vienen a rozarnos. Las pequeñas luciérnagas dan forma y resplandor a nuestra frágil inmanencia. Los feroces reflectores de la gran luz devoran toda forma y todo resplandor, toda diferencia, en la trascendencia de los fines últimos. Conceder una atención exclusiva al horizonte es volverse incapaz de mirar la menor imagen. Badira antzekotasunak, ziur aski garai hartan, arkitekturak hartzen duen garrantzia 70. hamarkadan, eta nik uste orain bizi degunak antzekotasunik badu, hain justu zalantzan jartzen ari dalako prozesu berdinak. Hau da, pixkat arkitekturak hartutako prozesuak. Eta soilik ejemplo edo adibide batekin natorre hau erakustea. Hemen nion testuan, hamarkada horretan bezala gaur ere nolabait berriz piztu dira espazioak, hiriak eta lurraldearen ekoizpenean jarraitzen diren prozesuen aurkako jarrera batzuk. Baina baita ohartzen naiz, hauek ez dirala hiri zentrotan gertatzen. Alderantziz, behar bada metropolizatuko diren hiri ertzetan gertatzen dira, edo herriska horietan alegia. Irudian agertzen dena, Susana Velasco eta Cesar Morenok komunitate batekin aliatu baino, aurreko kasuetan ikusi dugun figura aliatu hori baino, mediazio lana egingo duen arkitektura proposatzen dute. Komunitatearekin batera, hitzez, arkitektura sortzen deneko esperientzia partekatua egingo dute. Honela diote egileek beraien testuan. Oso ondo adierazten du nolabait egiten nuen oin traslazio horretan, aliatu izatetik mediazio lana egitera. Tenían el lugar hace muchos años pensado, en un punto pactado a medias con el pueblo vecino para tener un espacio de celebraciones común. Situado a mitad de camino entre los dos pueblos, el sitio aguardaba allí sin que se hubieran decidido a construir nada. Llegaron unos fondos públicos y el alcalde decidió que se haría una ermita. Para la construcción se buscó una posición semienterrada, excavada y al mismo tiempo abierta al paisaje. Carpinteros, albañiles y constructores nos encargamos de encontrarle el lugar, la forma, el gesto. Pasamos allí muchos días de replanteo, atentos a los signos que por allí circulaban, ensayando posiciones y hablando todo el tiempo y de modo muy tranquilo.
En algunos pueblos es así, los silencios son activos y la conversación parece fluir sola sin pertenecer a nadie. Algunos que pasaron por ahí contaban a los que no lo habían visto que esa cosa construida era muy rara. Unos llegaron al bar del pueblo un día diciendo que la ermita se había escorado por un golpe del viento gallego, mientras los carpinteros trabajaban armando encuentros asimétricos y apuntalando una estructura que empezaba a orientarse al paisaje. Durante todas las fases de su construcción, este armazón fue acogiendo a los que allí estábamos y a los fenómenos que tenían lugar de modo similar como los trazados reguladores conectan los puntos nodales en los cuadros barrocos. Nada de esto fue imaginado con anterioridad, por lo tanto no fue proyectado. Fue visto en el momento en que iba sucediendo, un tejido de escuadrillas de madera entre dos cotas que según crece proporciona un plano de consistencia a relaciones efímeras que se dan a su alrededor, unos marcos que articulan espacialmente la conversación y el trabajo de quienes están en su campo de influencia. Apoyarse en los trazados reguladores de un espacio no como figurante congelado, sino como constructor experienciador temporal, marca tú. Nos sentábamos suspendidos sobre la estructura en obras a descansar y a mirar hacia ese paisaje nevado y los tomillos de alrededor y a charlar otra vez. De todo a cuento de la construcción que allí se hacía. En pleno trabajo, con el entramado estructural a medias, Antonio el carpintero, en voz alta, dice: ¿pero esto qué estilo es? Que yo no entiendo. ¿Realista, surrealismo o qué es? Azken finean, gomendatzen dut behaien webgunean dituzten proiektuak ikuste, azken finean honek irudikatzen duena, gogorazten dit pixkat gaurko aurkezpena bukatzeko topatzen nuen halako beste referentzia bat, ez? Eta beti buruan izan dudana. Eta da pixkat zuen gonbidapena testu harretatik zetorren, eta egindako testu harretan Derrida hartzen nuen esaten duenean nolabait arkitektura errealak komunitate baten beharra barneratzen danean nolabait agertzen dela. Nolabait arkitektura komunitateak behar hori barneratzen duenean agertzen dela. Bestela ez dagoela arkitekturarik. Berak honela esaten dio, ez? Una comunidad debe asumir la promesa de empeñarse hasta lograr un pensamiento arquitectónico. Gero luzatzen da, eta bukatzen du. Esto también es Babel. La multiplicidad de las relaciones con el hecho arquitectónico entre una cultura y otra. Saber que hay un lugar para una promesa, aunque luego no surja en su forma visible. Lugares en los que el deseo pueda reconocerse a sí mismo, en los cuales pueda habitar. Bitartean, komunitate horren barneratze horiek topatu bitartean, irudi txiki, lehen hitz egindako irudi txiki eta intermitenten sareak ere guzti sendotu arte, hitzak dira, arkitekturak eta hiriak berrasmatzeko urgentziazko lehengaiak. Edo hori aurkezteran ator. Horregatik izango dira, Jose Luis eta Jonek organizatutako atzo gaur eta bihar emango diren pixkat hitzaldien artikulazio bat. Azken finean, hemen ikusten dezuen hitzetan esaten dan bezala, George Perekek Especies de Espacios liburuan esaten duen bezala, así comienza el espacio, solamente con palabras, con signos trazados sobre la página blanca. Describir el espacio, nombrarlo, trazarlo como los dibujantes de portulanos que saturaban las costas con nombres de puertos, nombres de cabos, nombres de caletas, hasta que la tierra solo se separaba del mar por una cinta de texto continua. El Aleph es el lugar borgesiano en el que el mundo entero es simultáneamente visible. ¿Acaso no es un alfabeto? Eskerrik asko.
eskerrik asko. Ibon, beti gehiagorako okin usten gaituzu. Eta zure hitzaldia entzun ondoren, zalantzak argitu edo galderen tartea zabaltze aldera, badugu hain tartetxo bat nahi baduzue. Galderaren bat egin, ez da azterketa bat, ez dugu inor jango, igual bai. Bueno. Lehenengo irudia, Ibon, esan gurotxa, horrekin, en fin, utzi gaituzu, itxaropenez, erabat mozkortuta. Hori ikusten duguna, Trump laguna, eta noraino iritsi dan ikusi dugu, orduan, en fin, ze egoeratan, usten du horrek, aldaketarako, en fin, edo zein aukera, mundu maila. Ez dakit igual, ulertu dan pesimista naizela, baina guztiz kontra, optimista naiz, izanet. Olako repaso hortan, edo nik esaten deten modernidadeak utzi dizkigun horren errepaso hortan, nik uste hemen ondo labor biltzen dela lehenengo hontan, ez? Azkenean, azpitituloa hau prestatuta gero jarri nion, ez? Irudiak, jostailuak eta hitzeak. Nolabait, irudiak izan dira garaipen bat, eta horregatik hasten nuen Arrokako kasuarekin. Jostailuak ikusten dugu, nola erabiltzen den arkitektura, jostailu gisa olako botere vertikal bat praktikatzeko, eta azken finean hitzak, ez? Pixka reklamatzen detena beharrezkoa dela nolabait arkitekturak eta beste praktika batzuk, baina batez ere arkitekturak narratiba berriak sortzea, ez? Nolabait hitza oindala asko urrundu da arkitekturatik eta berreskuratu ezean uste dut horra aipatzen ziren komunitateen arkitekturaren barneratze horiek ez dira gertatuko, ez? Oso politia da pixkate Susana Belasko eta Cesarrek egindako proiektu hori nola kontatzen duten, ez? Narratiba da, gero arkitektura bere emaitzan soila da edo arrunta da, baina pixkate kontakizuna zoragarri politia da, ez? Arkitektura justo hitzetan dago hor, ez? Esperientzia horretan, ez emaitzan edo irudian, ez? Optimista naiz. Zuek idatzitako gutun horrek, frontoiaren harira, erantzunik jaso zuen, aipatu duzu gauza, en fin, oso importante bat, nola olako transizioak edo olako desagarpenak, inolako, en fin, ez dirala ematen modu, en fin, traumatikoan, ez? Era bat, en fin, naturaltasunezia barneratzen ditugula. Irudiak, azkenean ez dez jarri. Atzo prestatzen esaten nuen irudiaren boteren narkotizantea. Ez dut esan, ez? Da nik uste guk eskutitza idatzita gero, uste gero izan zen parte hartze prozesu bat zehatu zen, aurkeztu zen, baina esan dudan bezala nik ez du konsideratzen parte hartze prozesua izan zanik, baizik eta olako konsulta bat, ez? Konsulta batea iristeko lehenengo parte hartze bat sustatzen da, eta parte hartze horretan hitzik ez badago eta debaterik ez badago, bakarrik irudi narkotikoak sartzen badira, azkenean garaipena irudiena da, ez? Ez komunitate baten esperientziarena, horregatik, nolabait konpara daiteke beste, naiz eta kasu konkretu bat izan, konparatu daiteke beste horrekin, ez? Zein animatzen. Gero hor mugimendu arkitektonikoei dagokien, ez? Eta pixkate guzti hau zalantza jartzera, ez? Azken urte hauetan, inertzia guzti hau zalantza jartzera, etozen mugimendu arkitektonikoei dagokien, ez? Zuretzako gaur egun, hemen Euskal Herrian, alakorik azpimarratu daiteke baten bat, edo kanpora, junberko inateke horrelakorik topatzeko
badaukazuzuk begien artean nola hartuta baten bat, jarraitzen duzu baten bat bereziki, eredugarri. Aipatzeko bat ez niretzako, konparatzen nuen 70. hamarkadako esperientzia horiekin, eta ez eta aipatu, baina arkitektura erradikal italiarrak egiten duten olako modernitatearen kontrako planto bat azkenean museotan bukatu dute. Esan nahi dut horrekin kolax horiek, egiten zituzten horiek nolabait berriro kontsumo irudi azkarra bihurtu dira, ez? Eta horrek behar bada, horretik esatet ez dizut esango inungo izenik, zeatik behar bada igual izena esateak okerrera egiten du, ez? Horregatik, eta berriro noa, onjastu zait izena, Susana eta Cesarren proiektura, hau da, ez da hain importantea, behaien izenak ez dira hain importantea, baizik eta hor sartzen diran aktore guztienak, ez? Eta, de hecho, behaien lanetan, nolabait, kasi film baten kredituak bezala agertzen dira, hau da, zein parte hartu duen pixkate prozesu guztian, ez? Eta nik uste arkitekturak zor diola baita pixka formato horri, ez? Nolabait pisu horiek entzeko, ez? Izenen eta zean pisua, ez? Baina, bueno, aspertu ditugu etorritakok. Zer ez dago galderaiko seke. Edo kritika, edo oiu bat, edo... Gehienak ezautzen gehiak gaina, osak jarraitu dezakegu nahi bat zuen gero beste modu batetan. Bai, nahi zuen bezala, Gehiegi eskatzea da etorkizuneko hiriak nolakoak izango ote diren. Galdetzen barin badizuk nola ikusten duzu. Osea, toki bizigarriak izango ote dira, edo haien gandik ies inbarko dugu eta karpintero edo, arotz horri deitu barko diogu olako ermitak. Ez dakitze izango diran, garbi daukat, pixkat metropolizazioaren aipatzen nuen, metropolizazioari buruzko zulo beltz guztiak ezagutzen ditukulako. Estatu batuetatik, ja 80. hamarkadan, ez tetzatea, baina Eduard Soiak pixkat jasotzen ditu, eta justo metropoliari kritikak datoz erakutsi dugun figura horretatik kanpo. Hau da, feminismotik dator, mugimendu beltzetatik dator, hau da, esklusioak sortzen dituen sektore haietatik dator. Orduan, ez badegu ikusten metropoliak sor ditzakela esklusio horiek, eta itxu-itxuan ari bagea olako metropoli begirada buenista batekin metropoli bat sortzen, galduko dugu asko. Beste ejemploak, hau da, hiritik kanpora gertatzen diren horiek niretzako dira ikasgai bat hirirako. Zatik, egunkariko testu hartan, bagenion, ez? Azkenean momentu batetan, nik uste esaldi horrek asko esan nahi duela, esaten zuen, hori da. Nolabait, badira moduak hiriak berdefinizio etengabean murgiltzeko. Hau da, ez dezagun irudi finko bat egin, irudi batena betirako. Aurrekon memoria trazadura eta hoi txertatuak diren bizipenak ezabatu gabe. Pensatu ezagun pixkat, ez bakarrik gaur egun ondare bezala, argazki finko bezala jartzen diran horiek babestu, baizik eta pixkat badaude beste elementu asko hirian, eta uki ezina dianak, eta horiek pixkaten nolabait mantendu behar direnak. Baina batez ere, esaten genuen, haietatik izan baitira gure hiriak auzo zornituak, baina ondorioz auzoek egin dituzte hiriak bizigarri. Hau da, auzo eskalak egin ditu hiriak bizigarri. Ezagutzen ditugun hirietan. Ez ditugu ezagutu metropoliak.
Eta pixkate izan daiteke halako kezka bat, ez, gure lurraldean. Azkenengo galderaren bat, bai. Zuke asko bidaiatzen duzu eta hirietara joaten zea, asko begiratzea, aztertzea, ikertzea, eta gogokorik baduzu, baten bat, bai, hiri bat, adibidez. Hori guztia, zuk esandako guztia, eta, bueno, itxaropentsu edo alaiago utziko gaituen, zea. Hiri bat izan Azken aldean, hiritara ez gera jun, hiritatik kanpo bidaiatu deu, esango nuke ezberdinena Tokio da, ez? Eta hori bai da metropoli izugarri handi bat. Baina izkin bakoitzean daukezu auzo zati bat. Gero lotzen dana beste batekin, baina bai daukezu auzo eskala beti, ez? Presente, eta gero pasatzen zera, alako beste badaude nolabait sare nagusi batzuk, nun nolabait densidadea eta komertzioa eta hasten diren, eta gero dijo nolabait beste eskala bat hartzen, txikiagoa eta berriro handitzen. Osea, badago horrelako konplejurik gabeko egindako hiri bada, batez ere, buenismorik gabe egindako hiri bat, oraingoa eta aurrekoa oso gertu kasi pixkate zehatzen diranak, ez, ikutzen diranak, eta behar bada pixka gaur esandako horiekin hortaz goratu naiteke. Naiz eta hiri izugarri handia izan, ez? Horren baitan baditulako nolabait olako herriska baten bizizarenaren sensazio, ez? Ematen dizu, ez? Eta nire aldetik amaitzeko, horre irakasleei zer esaten diezu irakasleei? Rotondak egin dezatela edo... Zure ikasleei, bai, barkatu. Rotondak egin dezatela edo insurrekziorako aukerarik badagoela. Daude izandako bi. Igual behaiek esatea. Inigok edo. Zer dia, rotonda egin ikaina. Eta anatzean dago nerekin irakaskide dana orain Jon. Baina, da behitu, pixkat, hola punte txiki bat. Zer esaten diegu? Pensatu dezatela. Ez? Karrera utzi edo... Ez, pensatu dezatela zer egin. Beti esaten dugu arkitekturak asko ematen dizula, ez bakarrik eraikitzeko, Baina arkitektura eraikitzeak ematen dizun konplexidade, pensamendu konplexuak askorako balio izango dizula, naiz eta gero ez eraiki. Zeratik askotan igual erabakiak hortik joan behar dira momentu batzutan. Baina animatu bai, eta gero ez dakit, oin gero igual bukatzean esango dute, behaiek esan dezakete igual esaten ditugunak astakeria dirala edo ez dute hola ondo behitzen. Bueno, gaurko saioa iruditzen bali zaizue, amaitutzat emango dugu, eta utzi dozue gogoratzen bihar Bernardo Atxagaren hitzaldia izango dugula, 7:00 aurrera, areto honetan bertan, eta berriz ere mila esker. Ibon, gure gonbidapenari baiezkoa emategatik, eta gaurko hitzaldira gerturatu zareten guztiei eskerrik asko. Gabon eta bihar arte.